Ni 7 urtekin hola ja hasi nintzen pixkat mundu hontan. Goatzen naiz, ama esan ziala behin. Gustatuko litzaizuke eskusoinua ikastea? Nik ez nekin zertzen eskusoinua. Badirudi nire aitonari asko gustatzen zitzaion. Esan nula baietz, eta karo, garai hartan etxe honen ezerrez astigarragan eta ez ondoko herritan, musika eskolak eta etzeunden. Zan bakarrik konservatorioa, partikularra. Eta orduan Donostira joan ginen. Eta hasi nintzanan, jakin gabe zertzan eta ezerrez. Baina egia esan, iten zitzaidan erresa, gustokoa eta dakit zerbait berria, baina, bueno. Gero ya irakasla esan zian. Bueno, pues a esta niña, ¿por qué no le presentamos al conservatorio? Pues que haga, que se presente. Eta orduan ja iten genuen matrikula konservatorioan, eta ni da nahi nun libre, eta orduan iten zenuen akademian ikasi, eta gero ekainean, eta azterketa. Orduan ni konturatzeakoan, ja nitxun ja, 14 batekin, etxo guztiak, inek komplementariak bukatuko nitxun, 17-18 urtekin. Ni suerte eukin nun, porque, claro, konturatzerako nila neon itzen gustuakan eukana txikitatik. Erabaki behar nun garaian, jende hasten zala. Nila neon itzen, nila neon sartuta hor. Orduan eretzat izan zen abantaia. Eta gero gertatzen zen, ja nola eskolan bazekiten ni hain nintzala ikasten soinua, zerbait zeunian edo guten nintzen eskusoinarekin. Orduan ja betidani izan naiz Susana la del akordeon. Ja beti ukide lotura hori, txikitatik. Eta gero ja astigarrako ekitaldetan eta parte hartzen nun ere. Etorri zitzaidan lehendabiziko ikaslea etxean, galdezka. Eta hasi zan etxean. Eta karo, gero ja, etorri zan horren ez dakizen, horren ez dakizer, horren ez da. Bai, klasea ematen jala, bai, ematen dutela, eskusoinoko klaseak eta solfeo eta ez dakizer. Hasi nintzen nola, 16ekin, 21 urte nitxuna, sortu zen musika eskola. Sortzea hasi joan eta sortu baino lehen, deitu ziaten telefonoz. Zeon ezerrez, kulturetxea juten ginen, kulturetxe zarra, eta utzi ziguten gelatxo bat, armario bat, jasotzeko libro de actas, eta poko más. Orduan ja inuna izan zen, ikasle guztiak, zentratu nintzen musika eskolan. Eukizuen oso harrera ona. Orduan, klaro, harreman hori oso politia da. Zo azkenean zaudeiten zerbait herriare alde, eta jendea ere eskertzen du. Zo azkaletik eta pertsona zerbait aidana egiten herriare alde, ez? Zango geha, 6, 8, 10 talde, ez daude bello. Ordu nolakotan, dano batean. Eta dano geha herria, ni nahi dek, atzeti datostena, ukitzea panoramika hori, herri bat bezala, dano batean. Handala gutxi, izan zan, herri zan organoa jotzen zuna, ezin zula, ez dakizer. Eta esan, probatuko dut, 7 urtein ditut, eta jarraitzen dut. Eta, genian, da zerbait nahi gustatzen zaitena, baina igual ez nitzake jugo urnietara horitzea. Itzen dut ere, nire herria dalako. Egia esan, kostatzen zaitela no esatea, ikasi dut. Gaur egun esan behar badet, esaten dut, baina nire tendentzia beti da de bai, beti izan naiz holakoa. Eta persona bat, lasaia, entregada a mi trabajo, gustatzen zaititen duten lana asko, entregada a mi pueblo, cada vez más y por mi pueblo, me siento afortunada, astigarragan. Eman dut asko, baina ere jaso dut. Esaten dut, incluso seguro que cuando me jubilo, sigo mientras pueda llegar al campanario, voy a subir hasta el órgano, y tal y cual, zerbait iten ez, herriari alde. Eta hori oso politia da.